Ondo etorri, podcast saioaren atal barri batera. Gaur, ez dakit zeren inguruan ibili behar garen bertso gintzaz, marrazki gintzaz, euskereaz, apuru danetari gaur, Unai Iturriagagaz. Unai, egunon. Egunon. Zelan gabiz, ondo? Ederto. Nondik zatoz, edo norazoaz, edo kontestezu. Zein da zeure egunerokoa gaur egun? Jesus, galdera komplikau eta simpli aldi berien eguneroko lana tara eta familizeaz gora eta bera, atzera eta horrera ibili. Eta, aste barruen nausiki nire lanari buruz baldin bagabiz, garan eta naizen argitaratzen doan tira grafikoen ibiltzen az, gidoi batzukin, sortatzen dien lanakin, eta aste buruetan bertzotan. Gidoi gintzan beba zabiz, horretan indoan, berez gaur egun bertsolaritzea baino, marrazki gintzea bilakatu da zure ogibide? Ogibideago bai. Ni enau seguru marrazki gintza ban, ez da zelan esan, nik esaten dut tira grafiko egiten dudala. Hori ez da marrazki gintza, edo ez da marrazkiak edo binetak edo itea? Bai, ez jakinenaz horretan. Ez bakarrik, batetik dabor zelan da impostorien sindrome hori, neure gure marrazkilaritzat onartzeko. Eta bestetik nik uste tira grafiko bat marrazkiarik eta bat bakarrik ez dala. Hau da, nik egiten duaz tira grafiko batzuk marrazki barik. Igual kolaxakin edo esan nahi dut. Eta gero tira grafiko baten badau gidoia, eta badau irudia, esango nuke, marrazkira mugatu barik. Orduen, sindromie gehi nire tira nahiko alde horretatik heterodoxo edala kontutan hartute, tira gile moduen definiduko nuke nire burue, marrazkilari moduen baino gehiago. Tira, ez da txarto bez. Danadala, aipatu duzu, ez da? Zure tirek badaukiela gidoi bat. Bai, jakine. Zer kontatu gura dozu tira bakotxan, edo batzutan esaten dozu, eske ez daukot, zer kontau, eske beti ez dauko, guzetan iritzi bat izan behar, zer kontau, zer eguneroko beharra egiten dozu. Esan gure, zure tirak egunero argitaratzen dira, edabidetan. Zelan jokatzen dozu horregaz? Zeu zara zure gidoilari, zeuk egiten dozu, zeuk erabakitzen dozu zeren inguruan egingo dozun berba, zeren inguruan ez, beti daukozu zerrezana? Ez. Ez. Ez, lehengo galderari erantzunez, nik erabakitzen dut, inork inoz ez duzte zerrezan, esan nahi dut egunkaritik, kasunetan garatik, erabat librenaz. Eguneroko lana da eta egunero ideia bat topatzi ez da beti erreza. Egunero asmue ez da berdin, esan nahi dut batzutan bihar bada iritzitik edo badeko begirada bat, edo ez da izan esan politikoago bat, beste batzutan kulturalago bat, beste batzutan izteak inundi demonio heldu orduen egiten dozu aldozune. Lan zabala da eta komplejue da. Niri askotan galdetzezti egin izen dozen beste gauza guztietan konparaketa eta bertzolaritza zertan laguntzen da honetan, ez da? Edo gidoiekin dozenien, komikirako, antzerkirako. Eta esaten da, bi mundu die, ez teki zer ikusirik ez. Tirakin bai hori esango neuke, baina badeko antzekotasun bat, eta da bertzotan jende horrien jartzen zenien einen biozu eta kitxo. Zure lehengo lana da hori. Han zauz ezin duzu isilik egon, eta hasi egin behar da eta jarraitu egin behar da. Tirak horretan badeko antzekotasun bat, hau da egunero eta bidea bat. Bai, ala bai. Eta bertzotan moduen, badoz boladak errazau zabizena, eta beste batzuk, kostata. Eta ez dakizu zekatik. Hau da, bertzotan bai zen bat biderpentzau dugun hori ez, kagoen, aurreko ondo gustore ibili nintzen, ondo loinde joan nintzen, ondoko salduna ben, gaur arrepikatu dut ziklo guzti hori, eta kagoen aletxe ez da. Nik tirakin holan boladak egoten die, beste bat da ja gero feedbacka, jendiek zer pentsatzen dauen zure lanaz, ez da hola beti koinziditzen, baina da gauza bat, egin behar da bai ala bai, eta ni hasi nintzenien edo esken jauztenien tirak eitie, orduen enotzon arreta hondirik ipini, baina egunkariko zuzendariz eginak izotok esazten, zuegon lasai, tira txar bat egin moduzu, bizar beste baten biozu, eta tira hon bat egin moduzu be, bizar beste baten biozu. Orduen, bada horretatik esan nahi dut, lana da,
mundu guztizena moduen, egunero inbar da, batzutan eguno badekozu, beste batzutan baino. Bizkairaz beharra esaten dutzagu, lanari beharra deitzen dutzagu, eta badauko antzekotasunik ez da? Beharra egin behar dugu, beharre da. Bai, behar duguleko, ogibide zentzunien, behar duguleko, bado premina bat, hilen amaizeran fakturak ordaindu bidie, eta bestetik, atarein behar da, bai. Ni badekot ordu muga bat, eta ordu muga horretarako tira bajoan behar da. Ni konforme egon, edo ez. Da zelan antolatuten dozu zeure burua esan gurot, imaginatzen inok ez dautzula zure beharrean, zure lanean, inork ez dautzula ordutegirik finkatzen, inork ez dautzula esaten ez beharrin bozu, goizeko 8:00 eguerdik ordubiek arte. Ez, baina, bueno, famili badeko zunien hori nahiko garbi geratzen da. Badeko zu ordutegi bat gitxi asko dala, zure alabak eskolara doizen eri jaso bierdozu zen arte. Hortan, eixo aldozun, ez? Hori atartia, bueno, nik asuntan ja margentxu bat dago hor, eta bueno, ja alaba bena usitxo bedieta. Baina gutxi asko hor, ez? Ni jentiek esatezte da zerroten zara zain, gabeko informatibora bai, hostizak. Zuni badeko bizitza bat, zaiatzen az, normalki barratzaldeko lauterdietarako egin beharreko lanak egin diaukiten. Ez beti, salbuespena dauz, edo beste gauza batzu deko zuzenien edo, baina gitxi asko, edo zein persona moden saiatzen az ordutegi baten sartzen, egin behar doazen lanak, ez? Eguneroko da tira, tarteko aukiten doaz, komiki gidoiek, edo beste gauza batzuk, eta, bueno, horrein behar da leku aldala, bizimodu normal bat eukiteko, beste legon zeinke edo zein ordutar arte, ez? Hor, norberari jarritako ordutegi ez gabiz, baina aurretik aipatu dozu nahi, egunkariek inork ez dotzula esaten zer egin behar dozun, edo zer ez. Zentzuraz berba egiten dugunean, autozentzura da, akaso, sortzaile batek daukon hormarik altuena? Bai, nik zentzu horretan ez dut hainbeste sufridu, ez da gizlan esan, ez? Nagusik ibili nazen eremuetan nahiko libre izanaz. Bi aldetatik aipatuko nuke, bat da, libre naz, baina mundu hontan bizina, zenaz ergela, badakit publikoki zer esan leiken eta zerrez, badekot ideologia bat, badekot iritzi bateko zen gainien, eta adibidez, egunkaritzen inoiz ez duzti ezer esan. Baina behin entzun otzone oroz dala diarioen Navarrako tira egiten daben oso tiragile on bat, eta berak esaten, ni libre izanaz beti, baina badakin duen publikatzen duan, zen nahi dut. Segurasko bere kasuen distantzia handi jau edo ideologikoki bera eta publikatzen daben medizioen artien nire kasuen baina alan be. Hau da, nik neuke publikatuko edo neuke ingo gauza bat, nik publikatzen duan medio horren lerro editorialaren zuzenki kontra doana. Egin neike. Baina, bueno, ez da gizalean zan, ikusten badozu ez, hauzela medio horren lerro editorialagaz bat, segurasko ez da zure leku, ez? Beste gauza bat da, batzutan, botazen kezelak ezi batzuk, ara edona, ez? Eta bertzotan bai, alde hortatik, ni libre sentidunaz, marko baten barruen, eta egon die garaizek, gauza batzuk esati esaila hau esana, eta beste batzutan, errezauek edo tirakin pasatzea eta inoz gai konkretu batzukin, hau gai hau ezin doteldu, ingo neukena, adibidez Palestinako historio negaz eta oso batxaitek, eta hain da bortitze egoera, sarritan esaten dut, okurritzea eta esan ideak hoba da papelera eserun, ez? Leporatu aldeutzuelako igual akaso marraski egiten zabizela edo marraski bilakatzen zabizela marrasketatik arago joan aldan arazo oso larri bat, ezta? Bai, gai batzu jeltzie momentu batzutan oso gatsa da. Hain urrin joen die, ezta? Ez da kontzientezaren eta burura etortzen jataz Charlie Hebdo eta antzeko aldizkari satirikoak, marraski gintza, ilustrazioak eta oinarri dauki esan aldizkariak. Ez da kontzientezaren itxiste zuelan esaten, unai, ez da kontzientezaren marraskitxo batek, marraskitxo batek daukan indarraz, kontzientezara. Bai, era bat, honetan zozelan eguneroko lanien hasi, horretik justu Charlie Hebdon kontrako atentatu eta gero sortu gendun, ezaben asko iraun, baina Euskal Marraskilarien artien H28 izeneko aldizkari
saretirikoa esaten gontzen guk publikatzen zana bakarrik interneten, ez? Eta etorri zan hortik, eta gogoratzenaz, horren sorreran zelan Patxi Ugarte zaldieroak berrian publikatzen dauenak esaben, ez? Bera konturatu zala horren indarraz eta arriskuaz, ez? Osa, ez da berdin esatie Mahoma hau da, eta gainera tradizio baten nun Mahoma estan marrasten, ez da, bueno, garai baten, kristautasunien begertatu zan hori, ez, Bizantzion Eliza Katolikoen austura dauenien, han ezin irudikatzen irudi zera nagusizek, ez? Orduan, klaro, irudi batek bai, hoxe, ez da berdin, esatie, Mahoma hau da, edo zuk, Mahoma marrasti, ez? Marrastie debekatute dauen jende batentzat, edo beste edo zein gauza, irudi baten indarra momentu konkretu baten brutala izan leken ez da irupalitroke izan, ez? Bai, hortaz konstientenaz, bueno, azken baten nire beste lana berba da, eta berbak badeko injar hori beste modu baten, orduen, bai, oso mingarri izan lehike, oso posgarri izan lehike moduen, edo barre batetara lehike moduen, mina hondi zein lehike irudi batek, berba batek baino errezau, jende gehiago gana heltzen dalako. Bai, dude barik, baina berbak aipatu duzu zela, horretan aditua ez dakit, baina aritua behintzat basara. Bai, aritua nauz. Berben artean, berbek min handia egin leikie. Gertatu jatzu inoz, zu kantautako bertsorik batan bat mindu dabanek? Ez dekot holan konkretuki goguen baten bat edo inor etorri jatenik hori esatera. Suposatzen dut, garai baten baietz, oin da bila gertzen gainera gai hori apur batez, suposatzen dut, nire iritzi emon izenduanien, jende batek ez dauela konpartidu. Baina, uste dut gauza badala nik iritzi emoti eta zuri ez gustatzie, eta beste gauza badala nik zu mintzeko emote iritzi. Sentitzen dut, jende bat mindute sentidu badan nire iritzi egatik, ni egunero mintzena, jende askoren iritzirekin, oso ezberdin da, ez? Orduan, suposatzen du baietz, esan nahi dut, herri honetan badakigu ze kontestu bizi zen dugun, eta zurasko behin baino giziotan txarto ingona dame, bai. Horrek arduratzen hau, pitin bat. Ez dakit nondik heldu, eta nik ez dut esango zerk mintzen hauen ni gehiago, ez da, ze ikuspuntuk, edo non sentsibilizatu dan gehiago edo zer gauza esatea, ez da? Baina badaukot zentzazio hori, eta uste dut, zeuk ondo esan dozu modun nahi, ez dela hainbeste hartu behar, ez dugula gaur egun hainbeste hartu behar zer esan dauen, bezik eta ze asmo dagoan bersotan, edo dana alakoa adierazpenetan, esan dauen horren atzetik. Zein da asmoa? Asmoa txarra bada, asmoa ni mintze bada, orduen arduratu nahike, ez da? Edo mindu nahike, baina ni mintzeko asmorik barik esan badau, edo kantatu badau bertso hori, ez dugu zertan mindu behar, ez da, baina gaur egun ezin da edo zeren inguruan berba egin, ezin da edo zeren inguruan ezin jako jendeari edo zein modutan izendatu, ostras, hor sensibilizan zino ikaragarri bat dau. Ez daukazu beldurrik bertsotan zabizenean? Ez. Gura barikan kasartzaren beldurrik ez daukazu? A ber, hori hor dau. Baina, klaro, jakin beharko dunke zeri buruz gabizen berbetan, ez da? Ze, Holanda. Batetik, zuk maiganen jartzen dozun gai horretan dau lehengo aspektu nagusi bat, hau mugidu dauen, eta die sariek, ez da? Sare sozialak. Bihurtu die, zirko erromatar bat, ez? Orduen, oso gatsa da, zozerrezatie, inor, zuzenki, inkluso berari personaliki esango basauntzo moduen ez hartzeko, ez? Horre piper bat ardu ez, eta gero eta urrin jaun hau sarietatik. Beste bat da, mundu aurrera doiela, eta hori behon hartu behar dugule, eta ezin dugule justifikau bebai dana, ni naturalki holan esaten dut, ez? Bueno, ikasten joan behar dugu gauza batzuk, ez? Baldin eta demagun berbaiten badugu, adibidez, feminismoari buruz, edo anistasunari buruz, edo jatorri buruz, edo abarrez. Bueno, ikasten joan behar dabe, bai, oza, zindu, ni etxien beti holan esan da, ni ekuadrian holan esan da, hombre, bai, ez dakit, imaginetan dute zerien Hitlerren Bundestagien bai, esango zila gauza batzu, baina, bueno, hori amaitu zen, ez? Beste bat da, gero hori, hau da, eta bertzolaritzara banator edo,
Osea, ezin dala, zu bertso baten improvisatzen bota dozune, gero bat amatek hartu sare sozialetan, bisturi bat, kirofano baten, eta hemen esan dau, eta atxe hau, eta... Osea, nik uste dut horbe bai, oso urrun joeten gabizela, ez? Eta indignauz beteta dau gure sarien mundue, eta hori bai dala oso zaila, osea, gaur egun kontestu batzutan jende horren jartie oso txalo gutxi eta zigorkada hundizek jasoteko arriskuaz, jenti ez da konstiente, benetan, nik uste jendiek gerotak gehiago birritan pentsauko dauela, jende horren pentsau jarri edo ez. Ezta? Ze gure euskal mundun gabizenien nagusiki ordaine oso txikize da, baina zigorra oso handiz izin leike. Bertxotan, zabizenean, jagoten dozu ze hizkuntzatan kantatzen dozun? Ze hizkeratan, hobeto esan da, bizkaieraz, batuan, ontxe, grabatzen hasi aurretik bek, horren inguruen berbetan ibili gara, ezta? Zelan inbegu? Bizkaieraz gure euskalkien, Durangaldeko euskalkien inbegu, edo batuan aritu behar gara, galtzen gabiz euskalkiaren batuaren arteko bizikidetza hori eta batez ere ze esparrutan eta norentzako gabizen hori galtzen gabiz? Nik uso despiste ondi bat dauela, ez? Hau gubizo gauzemen eta batez be hartzailea suposatzen da Durangalde ere muku edala. Bueno, justifikatuta ikusten dut, oin gabizen zera honetan, ez? Terminoetan berbetan ibiltzi. Baina, bueno, euskera euskaldunon hizkuntza da, euskera eta euskal herrize zutan nire etxe baino asko zabalau da, euskara batu baten proposamenaik kostatako gauza bat izan zan hainbat erresistentzekin, baina hizkuntza nazional guztiek deukie eredu batu bat, edo gehienek, estatu nazioen logika horren barruen, eta guk behar dugu hori. Eta gainera, batez be kontutan eduki behar dugu euskaldunguen zati haundi bat ez dela jatorriz euskalki badukona. Badu, zela, milaka lagun euskara ikasteko ahalegina indabienak, euskara batua ikasi dabienak, eta azken egin behar duguna da jende horri gogorazi gero gainera, askoz jatorra garela, baldin eta euskalki badeko, ez? Osea, pasau duzu 8 urte euskara ikasten, eta banatorren eta esatetzut horre dana pipar balio dago, ez? Zer esanik ez, oin Euskal Herrira heltzen dabilen familia askorekin, gaztetxo askorekin. Orduen, nik uste dut, batetik dau errazkeri bat, jendiek berie baino ez da beten, jatorkeri bat, ze uste da hori gainera guaize dela, eta gero, zelako kontzientzi nazionalik nabizaten zentzu horten. Nazio gintza ikuspegirik ez daukala, igual, inkluso nazio gintzara joan barik. Hau da, ni maila nazionaleko komunikabide baten baldin banabil, nik eukinek entzule bat, hau salbuzpen izango, baina egon leikena bai gorrin, egon leikena beste bat trapagan, eta egon leikena beste bat oionen, ez? Eta, karo, ni ara joetik esan, eze jatorra nazen da bitu segon doiten duan, nire amamak egiten euskalki hau, absurdo bada, ez? Nik uste dut hori errespeto beharko onkela. Gainera, eske beste hizkuntzatan Holanda. Osea, inorrez da Espainiako telebistara, espada, zera konkretu bat, inor alfabetatu esan nahi dut, Espainian asko erabilida, humori egiteko andaluzen asentu, eta abar, osea, badabor gitxiespenerako zera bat bai, ez? Orduan, bueno, nik uste dut oso galdute gabizela, eta ez dugule errespetatzen basegurasko euskaldun izateko alegin handizen egin dauen jende asko, ez? Eta buelta bat emon behar genkizola horri. Egiz eta bai, ezberdin dala, badoz, banik zuk esan duzu, bertzotan, bani, Durangaldin manabil Bizkaira zaiten dut. Bizkaira iztunedan ere muetan Bizkaira zaiten dut. Bilbo ondiran zurreratzen hoienien planteatzen dut, segun zein dan kontestu, normalki ja batuan ingo dut. Gipuzkoara, bueno, batuaz kantauko dut, edo Euskal Herriko txapelketetan kantau duanien, jakine batuaz kantauko dut. Auto ideologiko bat da, ez? Eta ikusten dut jende batek ez dauela hori egiten batzuk, igual ez dabilako pentsa horretaz, eta beste batzuk, euren euskalkize oso gertu egondalako, eta euskalki hori euki ez duguno koitu garelako. Bertzotan entzuten gipuzkeraz, humori gipuzkeraz, ez? Eta gero esaten duz Bizkaia zer da, xe xelebre, ez? Orduan nik uste dut falta jakule kontzientzi, Euskal Herri mailako kontzientzi bat, eta euskaldunen ganako errespetu bat, eta euskaldunok eskara bakarrik etxetik euskara jaso dugunok. Dara hor badago, ez da?
esaterako Bizkaian kokatzen badugu gure burua, Bizkaierea etxetik ez dakarren gaztetxo batek, gaur egun hezkuntza arautuan derrigorrezko ikasketak egiten dabilen olako adintarte horretako gaztetxo batek, Bizkaiera etxetik ez badago jaso. Eta zu Bizkaieraz basoaz, beragana, sentiuleike beti izan danean, euskalkie beti izan danean gertukoa, etxekoa, baina gaur egungo belaunaldi askori, gurera etorritako euskal herritar dagoaneko euskal herritar, eta gu bezain euskaldunak izan aldiran beste askoren seme alabei, gertatu aliake justo euskalkie, orain arte, etxetik euskaia sogunontzat gertuko hizkuntza eta etxeko hizkuntza izan denean, justo kontrakoa gertatzea, euskalki etxetik jaso ez dauan bati, ez da? Orduan hor zelan... Eske badauz eremu batzuk zera inmersio emoten dan lekuetan, hau da euskalki hori, edo hizkuntza hori, herri horretan nagusi danien, kanpotik datorrena inmersio bat egiten dau eta hori jasotzen dau, beste leku batzutan ez da hori gertatzen. Eta gero, eske nik iztekot zailtasunik euskara batuaz berbetako. Eta uste dut, ez dakit, hemen euskaraz ikasi dugun gehienok, hori zen da gure hizkuntza beste, nire literatura hizkuntza, nire musika hizkuntza, joño, ez dakit, eskabizela eskatzen bapatien nederlanderaz berbaiti, ez? Ostra, zelako alegin egiten dozen hemen jentiek, First Proficiency, Advanced, la madre que lo parió, ez? Poliglotaz jositedeko gure herriz eta polikarrera dun jendiaz, eta gero ez da gai euskara batuaz berbetako? Ze, harta jote dau. Gehiago esango zut, pentsetan dut, oin eukiten gabizen konbertsazio hau, eta zu grabatzen hasi aurretik esan deustasuna, Bizkaira zinbegu, euskara batua zinbegu jon, zelan inbegu galdetu deustasunean, sentsazioakot, desberdintzeko gaitasun hori, zeuk planteatu duzun hori, gaur egun askok ez daukiela gaitasun hori. Desberdintzeko gaitasun hori. Eta poliglotaz, polikarreraz, olako jendez bizi gara, baina gero ez daki bereizten, edo ez daki oin Bizkaira zinbeot, edo orain hemendik aurrera euskara batuen hitz egin behar dut. Uste dut, gaitasun hori be ez dagoela, igual ez dakit urruntxuegi ez gabizen joaten ontxeari, unai, konbertsazio negaz. Ez toz uste? Ez dakit, igual beste ertz bat gehitzie da, ez da, baina nik uste despiste orokor bat dauela, eta ni guraso bebanaz, eta nik sarritzen somatzen dut jendien gankeska, ia gura alaban eskolan adibidez ikastolan, ingles maila nahikorik bat dauen. Eta inor ez da keskatzen bere semiek edo alabiek ergatibo ondo esaten badago edo espadago. Eta behar bada ergatibo eliminamin beharko euskeratik, ez dakit, baina esan gurot, gizarte horretan bizi gara, ez? Osea, uste despiste orokor bat dagoela, ez dakit, mundu guztiz gizan beharko galeulez bizer, ez dakit, Oxfordreko ikertzaile, ez? Esatea behar nik, zera bat da, leko askotan esaten da, nik xapre soinu joli irintzundako gauza bada, ez? Esatea behar berak, hainbeste listok hemen laster egon behar da tonto faltea, ez? Eta ez mundu guztiz izen bidau, lapera, inglesak, akimia, frantzesa, alemana, ez dakit zer, ostra, eta zure herriko hizkuntzie, ez dakizu, edo ez dutzo ardure. Osa, esan nahi dut, ez da berdin jaso dauenak geru hau, edo komentati dekogunok, eta euskara batuako lau aditzik ez di beste lanik ez dugunok euki, ez? Orduan, nik uste dut despiste orokor bat dauela, jenti pentsetan dauela, mundu guztizek amaitu bi dauela, zera Massachusettsko Teknologia Institutuen ikertzaile, eta panaderu egon biko dabie, elektrizistak egon biko dabie, bertzolaiz egon biko dabie, kamarak, aurkezliek, eta lasaitu baita esan pixkat. Oinek lurrean, dalbada bertsoak egotan. Bai, posible bada, nire kasuen beste batek, hori nik ez dakite entxufiak ipitzer, egon biko da, nahiko neuke goti elektrizista euskaldun bat, eta bertzolaiz ebe, bai. Unai Iturrega, eskerrik asko gaur podcast honetan eskaini duzkuzune tartetxoa gaitik, eta gura duzun arte. Eskerrik asko zeuri. Entzun berri duzun podcasta Gaztedi Durangaldea planaren barruan kokatzen da. Bizkaiko Foru Aldundiak, Amorebi eta Etxanoko udalak, Durangaldeko mankomunitateak eta Ermo eta Maiabiako udalek sustatuta. Anboto komunikabidearen laguntzarekin.